Y epa lagunak hemen gaude bueltan Patricia Niru, aspaldiko partez ez dut goratzen zen garlen saioa, así que baten bat eta a ber, hau kapitaina behar dau, goleta berarekin jartzeko eta hola ondresera doa, bueno, itzultzeko zorion ja dago eta txegon duen hemendik egiten ari gedura beste tailertxo bat hemen genukan bat, beste bat erlamenta gehiago sortzeko. Eta hori, gutxi hori, a ber, zer egin dezakegun gaur. Diruaz irabaziz aparte, vale? Hemen Bartzenaz gure ondoan ez da ezer. Beraz, diru erabaztera. Eta hemen erasi dezakegu hau. Eta ezin dugu asko zer gehiago erosi egia esan da. Ardaua ez. Lamentak bez. Hemen dikutzeko dugu honen tabezia. Itzultzea lubekera. Eta kapitanik bai. Ez. Bueno, ez ebez. Hemen dikutxera egin dezakun ja Londresen ofizinatxo bat. Edo gutxi gora bera ja burdinaguk produzitzeko be. Estamos concedidos. Tikola de diciembre, vale, eta bi egunetan bat itzuli behar digute. Primeran. Hau ez nago grazia asko egiten, baina, bueno, hemenik jaroso dutenez. Xurazki. A ver. Zado eta este itxasontxi hori, bueno, faktura. Kontxo, bai, claro. Koloniatik etortzen dena. La faktura aldu zegu, gainera. Basalduko dugu hau. Hau. Aderilo momentuz ez ditugu behar, beraz salduko ditugu. Eta egur pixka bat ere txeko dugu bost edo. Hortxe. Eta ja gutxiago da presioa. Hau saldu. Elementak erosi. Eta joan zaitez berliz ere zuk Novgorera. Hau da, saiestu behar duzuena, Kauen. Hori da. Bere bakarrik egin dago, primeran. Horlakoak saiestu behar dituzuzen eta itxasontzea pillo matxakaltzen dute. Horlakoak. Nezite igual denbora gehiago behar, boltatxo hau emateko, hobeto. Gutxiago desgastatuko direlako itxasontziak. Beraz... Hobeto, hobeto. Guardaua, bueno. Máximo, horra, listo. Artire hartu. Bueno. Saiatu saltzen, porque vamos. Merke. Vale, goztukera aldu gara. Primeran. Eta, ona itzuli orain. Londresera aldu dira. Dago pizka bat ja konpotzeko zorian, Largo eta bost. Bueno, hace negozio trebea. Hace negozio trebea indugun hor. Bai, primera. Urteina lehenik eta behin. Hau, aragai pizka bat. Artille pizkat. Eta... markatu pizkat hautsarekin pizkat kaskata nagolako, bale? Orduan, pasan asteburuko zapatuko juerga ikututa usten dau. Eta, espeziak elarun da mar. Hartu dugu bat bada espada. Merkeru ditzen zeidalako. Den jau programatuta, hortze, holan. Eta ez da hortik pasatuko. Hau itzultzen da ona. El hedor de nuestras calles es insoportable. Gia, baina ez dago tokirik hospitale bat egiteko. Bueno, bai, nik hemen ditu toki ikusten dut, baina ez digu usten zera. Arresiak haunditu arte ezin dut, beraz, aguantatu behar gara bitartean. Bale, erromentak erosi, eta ez tira berliz. Hor, primera. Jode, alako honek orain eramango du
Kalitate polita, Eltzen da nia. Berriz minuso hamar mila, baina, claro, eske erosi dugu kriston erlainta kantitatea. Eta burdin gabe dago lubek. Ardago berrondabi. Hortxe. Tira afuera eta afuera. Eta betako para zelduko dizkigu hor. Guk momentuz soberan dukugulako, beraz. Soberan dugunez momentuz. Afuera, hau erosi. No golen gaude, vale. Hau erosi, bueno, alduzunera arte. Eta orain rostokera, epa, ladogatik pasatu. Ladogara alduzara, primera. Hau puta izango da itxasuntxeak konpontxerako, Osea, kontu soldekin zeiatu tartekatzen. Bestela... Lia da padre, Vale, hortxe. Ezin da gehiago ezeldu, ezin da gehiago erosi. Egin da koloniara, primeran. Eta nahi honek egingo duen negozioa, itxelako izango da 306. Hor, primeran. Ez dago artilla askorik. Bueno, lasi. Igual pasatuko gara... Bez. Berdin dago. Ezoiko dizkigu honen txako armak, ez da zebat. Bi eta lau. Armak. Bi eta lau. Bi, iru eta lau. Kainoi horiek jazi gara produzitzen, Ia hauek ja dira la repera. Osea, kontuz, kainoi horiekin. Hau dago iaia bukatuta. 924. Justo gabilzol, Ingresos por alquiler. Beitu, justo hor, 26 positibo. Ez dago txarto. Puestos catastrales benetan. Osea, estimación. Pixka bat gehiago. Vale. Bueno, ondo. Bitinka. No color gota lau ya, espezias. Hostia, ba. Negozio ona espeziekin, Koizkogu pare bat. Hori da, eta horrein hau ona. Hau eta txartago denean sartzea. Zoeko ona, erramenta guztiak. Eta horrein ona, eta ez dugu jau erosiko. Ona etorri, jo, eta dirudeko, ezak zertan gaztu hobetzeko. Behar bada, errepediak hobetuko ditugu. Aderiluak aurreztuko ditugu, hobeto. Erabili baino lehen. Holan, merkeago aterako zaigu. Eta herriak gehiago maiteko gaitu. Hori oso garrantzitsua da, herriak gu maitatzea. Nire bizitzan sartu zinen. Faktura. Primera, ondo iruditzen zei faktura altzea. Beharra eskoa aurrera egiteko, ez londabi. Primera, osalduko dugu. Hori da. Gainamo ez dugu behar eta hobez. Hortzen momentuz. Artilla pizkat garistego jarri behar da, bestela. Finalización, bale, amaitu dute egiten primeran. Zuket lamentak erosi eta esteak eramatea, bestela. Wellington generala. Tanek artilla pizkat dakar. Ez da oso errentagarria, baina, bueno. Hor. Fuera. Hala, koloniara joan. Eldu eta berberan joan. Hace, esta descancha UBs. A tomar por saco. Vale. Ondo guaz, espentsa, osea... Nekin ja herramienta gehiago produzituko ditugu eta nabarituko da, osea...
izango da la letxe. Aberatzen, aberatzen abera doa. Kaleak lekiko ditugu. Hortxe. Eguneko egunean, primeran. Eta iturriak. Vale, no tienes materias suficientes. Pues vale. Holan pizkate maitatuagoak izango gara. Osa, kaleak egiten ditugulako eta lakoak. Luzarona, hau saldu. Hau erosi. Hau erosi. Hau erosi. Tera pizka bat. Hortze. Eta itzuli zure kargamenduarekin. Teorian orain da evoluzio, vale, itzuli digute diru guztia, primeran. Conceder préstamo. Hau. Confirmar. Eta estera egin dezakegu, así que, venga. Confirmar. A tomar por las flies. Diru erabazi behar dugula. Eta faktura aldu zaigu. Artilla usalduz, ondo. Eta bat produzitu egiten dugu, a ver, almacén, inventario de armas, mercancías, hemen. Egurra, madera, produzia, hogeita bat. Eta kontsuma sortzeko malau, vale, primeran. Ondo, ondo. Eta erramentetan, etxoen, burdina, reserva 6, eta ez du jatxezen bat, konsumo 4,2, astero. Hori konturatu astero dira, Beraz hori da gehien bat, kontuan izan behar duzuena dela asteko kontsumoa. Epa. Vale, hau saldu. Garezte da gortilla. Estaragia bez. Oh, espeziak, behitu. Ba, erosiko dugu. Hori, forratuko gara oraintxe bertan. Urrezkoak, espeziak. Osea, espeziak da dauden gauzarik garestiena esan daitek, garestien produkturik horretarikoa edo... Bueno, ikusiko duzu orain zenbat aterako dugun. Osea, flipatuko duzu benetan. Benetan, flipatuko duzu orain aterako dugunarekin. Benetan dinotxote, flipatuko duzue. Vale. Hau saldu, primera. Saldu, ondo. Teren guzti hau, ona. Bengo ditugu erramentak. Eta beriz Londresera. Bada Parisen edo Londresen, guk euskaldun asko bagera. Euskara hitz egiten ez badugu, guk euskaldunak ez gera. Vale, edo, behitu, oza, behitu diferentzia, Haitu duzu diferentzia, ezta? Noski, nahikoaren geizten da, vale? Baina lortzen dugun dirutza itxelakoa da. Primeran, haze putada egin didateen. Hola, eta zuk etorri ona. Eta zuk hemen saldu, zuk voltatxo bat eman barko duzu, porque vamos. Hain merke, osea, hain merke pasada da, pasada da benetan. Gero aurrerago ingo dugu Mediterranealdeko esplorazioak, eta hor ja bai flipatuko duzuela, osea, soberan izango dugun brea dan adibidez, eramango dugu, eta hortik erasiko dugu kriston dirutza.
Kristunekoa. Benetan dinotzuet. Vale. Hau saldu. Hortxe. Eta, hola, ezin dugu pizka bat voltatxo pare bat ematen, ea saltzen dugun. Gero beliz aruntza biarazteko. Licencia. De Kolonia, vale, Kolonia eman digu baimenak ofizina eraikitzeko. Hona, handik artilea ekarriko dugulako, bereziki. Beraz, hostia. Hori, beraz, inoiz baino beto, osea... Eran... Hau saldu... Eta dirua dukogunez erosio. Horaina, utzi. Ustu. Dirua. Eta... Faktura heldu zaigu, ondo iruditzen zait. Eta hortxe. Egia esan da. Itxuliona. Zok saldu, a ber, hau, ja, pizkanak akentzen ari gaude, beraz, primeran. Eta egingo ditugu putzuak. Listo. Hospitalea ezin da egin, handi ditu arte arreziak. Baina, bueno. Ez dakizen bat goazen egia esan da. Igual, 20 minutu baino gehiago, baina, bueno, salduko dugu. Pizko bat saldu eta eske beste pizko bat urtzi. Ez dakiz ere esan dudan. Jautza joaten ari zait. Koloniara. Eta hori etxekotan dago, beraz, primeran. Pasukona, hau saldu. Esentzialdu zaigu, horren beratuko dugu non. Hau erosi. Oia bai izango dela negozio ona. Aragia. Karrik baterako ematen gaitu, Hortxe. Lado gara, negozio hau ikusiko dugu zelan geratzen zilun eta utziko dugu. Ciudad de Rostock. Ondokoa. Licencia Novgorod. Ia kukitzen dugu beste kapiteintxo bat. Hemendik ondago taberna, ez dut topatzen. Kapitania? Ez dago kapitainik. Ostra. Eta usaldu. Hau erosi. Vale, hau pare bat saldu. Pare bat erosi. Oh, artilla, bueno. No piko engañar, o sea, beitu alako kargamentua, O sea, cargamento ezin hobea, licentzia. Nun malmon. Vale. A ver, kainama salduko dugu, bere ere. Egur pizko bat ere salduko dugu. Ez dugula behar orain bertan. Aderilak utziko ditugu akumulatzen joatea. Eta hau, flota hau ia konpondu beharra dauka. Udal Londresekoa. Onda etorri. Eta honek, a ver. Zeu. Espeziak. Berriz ere, espeziak. Supermerke. Pruse ataca de nuevo. Bueno. Ni goratzen dut behin duela asko jolastu lortu nuen izatea Hanseatikako ligaren nagusia. Neukan bereziki flota bat, dedikatuta
piratak, vamos, osea, hiltzea, horan, zuzenean. Bitu zen negozio egin dugun, kontuz. Uipa, hemen ezin da saldu. Zebat irazi dugun ja, eta ez dugu dena saldu, osea... Ojito. Osea, 67.000. Kontuz, osea, atera duguna... Izan da pasada. Eta hau izan da gorko saioa, lagunok espotzuen guztok izatea. Eta hori, barkatu pasan astean, ere ez dut komentatu, baina barkatu pasan astean ez nahizelako oso, ez dut asko igo, edo ez nahiz oso atento igo, bale? Pizka bat, azterketa garaia heldu zait, bale? Orain dazte zurian saiatuko naiz pizka bat garabatzen izateko datoren asterako zen, eta datorren asteran be ditut, hainbat azterketa ditut datorren astean, beraz, pazientzia besteak beste eskatzen dizuet, besterik ez, eta lasaitasuna, osea, ez nahi zueta zaztu, baina azterketekin eta bar, pizka bat liatuta nabil, orduan aldudan erritmoan saiatzen naiz mantetzen bideoak, bale? Baina, bueno, hortz saiatuko naiz aste zuri honetan gauzak